Orduan, ez, bale. Orduan, bueno, hemen dauzkagu pieza bereziak, gure proiektua egiteko balio dutenak. Pixkat ordenatuko ditut, eta horrela ikusiko dugu, ze pieza ezberdin dauzkagun, eta nola, horrela jarriteko hobeto. Bale, horrela jarriko ditut, hobeto ikusteko pantailan, eta orain ikusiko ditugu ezberdinak. Bueno, lehenengo eta behin dauzkagu H itxurako pieza hauek, ikusten duzu pieza ezberdin ez egin daudela, enkolatu egingo ditugu, eta horrela geldituko dira. Bale? Pieza handienak dira, bi daude, berdin-berdinak. Bale, gero dauzkagu pieza txiki hauek, ikusten duzuenez U itxura daukate, gauza txiki, puntetan dauzkaten gauza txiki horiagatik. Kasu honetan, hemengoa puskatu egin zitzaidan eta horrela utzi dut bazuei ere gertarakizu egetelako eta ez da ezer gertatzen horregatik. Berdin balio du barkatu, batzutan nik ere akatsak egite ditut. Orduan, gero dauzkagu pieza bi hauek. Pieza hauek egingo dituzuen zailenak dira ikusten duzu itxura nahiko berezia daukatela, baina ez dira zailak egiteko, gero ikusiko dugu nola montatzen diren. Gero dauzkagu pieza hauek. Vale? Pieza hauek, ikusten duzu erdian, pixka gazteuta dola, ez dira hauekin beste hauekin nahastu behar, vale? Hauek daukate erdian ikusten duzu batzuk osuak direla, baina ikusiko duzu hemen erdialde honetan osuak dira eta beste hauek erdia bakarrik daukate. Vale? Gero erabiliko dugun beste pieza bat da, hau ez da besteen pieza berdina, ikusten duzu alde batean pixka luzeagoa dela. Vale? Antzekua dira, baina ez dira berdinak, eta hori kontutan eduki behar duzue piezak egiterakoan. Gero, dauzkagu, pieza bi horiek, lehen ikusi dugun bezala, osua biena. Gero daukagu berriz ere beste bat onelakoa, ikusten duzue, erdia bakarra izena, eta azkenik daukagu pieza berezi hau, eta hori ikusiko dugu, azkeneko momentuan bakarrik erabiltzen dela. Vale? Orduan, has gaitezen muntaiarekin. Hartzen ditugu pieza hondibiak. Vale? Pieza hondibiak, hauek hemen jarriko ditut, pieza hondibiak hartzen ditugu, eta hartzen ditugu hurrengo biak, vale? U itxurakoak. U itxurako pieza biak jartzen ditugu, pieza hondibiak dauzkaten zulo horietan, vale? Kanal horietan. Eta orain zer egiten dugu, zutik jartzen ditugu. Jartzen dugu bat zutik, bestea zutik, eta elkarren aurka jartzen ditugu. Ikusten duzu, nahi pixkat, ez egonkor gelditzen zait bat puskatuta daukadelako, baina hori egin daiteke berdin. Ikusten duzu, nola gelditzen dira, ezta? Bale, orain hartuko ditugu pieza arraro bi horiek, eta jarri behar ditugu, ueko horiek jarri behar ditugu pieza horiek uzten dituzten tokietan, bale? Orduan, garrantzitsua da, pieza bi horiek ikusten duzu, gelditzen den zulo hori bietan alde berdinera jartzea, bale? Orduan, jarriko dut lehenengoko pieza, sartuko dut, eskuak ez du ikusten baina sartzen ari naiz, ni filmatzea nolako abilan dizelako, eta bestea ere sartuko dugu, eta orain ikusten den pixkat hobeto, orain, argi pixkat gehiagorekin, ikusten bai, orain sartzen saiatu gara, ikusten duzue alde berdinetik, eta orain pixkat hobeto egin dut, bale? Helburua da, orain ikusiko duzuen bezala, ea sartzen den, bale, pixkat indarra egin behar da batzutan, helburua da pieza bi horiek elkarrekin lotuta eta bi horiek ere elkarrekin lotuta gelditzea, bale? Nahiko ondo gelditu zaigu, orain sartuko dugu horrengo pieza izango da hori. Eta horren aldea, baita ere da garrantzitsua gelditzea, zuloa gelditzen den aldea, alde berdinera begira, gero tokia edukitzeko, bale? Orduan sartuko dut, pixkat batzutan zaila egiten da, baina bueno. Orain, egingo duguna da, hasieran jarri ditugun U itxurako pieza bi horiei bultzatu egingo diegu kanpora ateratzeko. Ikusten duzu hor, nola, bultzatzen ari naizen, bultzatzen, bale, eta bultzatu ditut. Kanpora atera ditut, zertarako, alde horretan errazago lan egiteko. Hartuko dut, pieza txiki hori, U-en antzekua zena, baina alde bat luzeagoa daukana, eta alde luze hori sartuko dut atzekaldetik, zertarako, dena itxi ahal izateko. Sartuko dut, kontuz, sartu behar da, tope egin arte, tope egiten du sartu ditugun pieza arraro horien kontra, eta bestaldetik itxi behar du eta hartu behar ditu hiru piezak. Orain, hartu ditugun hiru pieza horiek hartu behar ditu, eta denari eusten dion pieza da, orain, sartu behar dugun pieza hori. Ikusten duzuenez, klak, egin du, eta hortxe dauzkagu pieza guztiak eutxita, bai? Bale. Orain hartuko duguna da, pieza luzanga horietako bat,
eta sartuko dugu bere lekuan, pixkat indarra egin behar da batzutan, ez dira ondo sartzen, alde batetik sartzen ez bada, bestetik saiatu, arazori gabe, pixkat, ez du sartu nahi, baina, iso, sartu da, eta sartzen denean, egin behar duguna da, berriz ere uitxurako piezak beren tokira bultzatu. Zer gertatzen da, bietako bat puskatuta badaukazue, eta erdi baldarrak bazarete ni naizen bezala, batzutan batzuk besteen gainean montatzen dira, eta berriz ere bere tokira ekartzeko zailtasunak egoten dira. Hemen ikusten duzue, nire abilezia nahiko txarra dela, eta elkarren gainean montatuta duenez, berriz ere bere lekura ekartzeko, pixkat indarra eta lana egin behar izan dudala. Baina, pixkat, lan pixkat egin da, eta pixkat aserretuta piezekin, lortzen da piezak beraien lekura ekartzea. Ikusten duzuenez, lan pixkat egin da, pixkat, ala, liso, bere tokira, ikusten duzue, bere tokian gelditu dela, bai, orduan, gelditzen zaizkigun piezak sartzeko, dira 3 pieza, lehen hor, ikusten duzue, zulo bat gelditu dela, zulo hori aprobetxatuko dugu pieza handia sartzeko, ikusten duzue, zuloa dago, bai? Orduan, sartuko dugu pieza luzan gabe, sartuko dugu eta geldituko zaigu hor barruan. Eta hori egin behar duguna da kanporatera. Kanporatera, pixkat, atzazkala sartu, edo indar pixkat egin, eta, hola, kontuz, ze beste piezak batzutan erdian jartzen dira, eta ez dute tokia uzten, baina, listo, pixkat mugitzen dugu hori, eta listo, bere tokien dago. Baina pixkat flojo gelditu zaigu, baina bueno, horrek ez du importa, bale? Horren gelditzen zaiguna da zulo bat, bale? Ikusten duzue, hemen dagoen zulo hori gelditzen zaigu, eta pieza bi horiek gelditzen zaizkigu. Bale, pieza bi horiek horrela oso ondo montatzen dute, baina horrela ez dira montatu behar, bale? Ez, horrela ez, bale? Ez, zergatik zuloa ez delako itxura horretakoa, ze itxura dauka zuloak? Itxura hori dauka. Bai, orduan horrela montatu behar dira. Zer egiten da? Aurretik sartzen da lehenengo pieza, bestea montauta daukala, eta iristen garenean bere tokira, indar pixkat egin, eta listo! Eta honekin badaukagu gure kubua montauta. Bai? Ikusten duzuenez, zail xamarra da, pixkat, barkatu, baldar. Zail xamarra da, baina ikusten duzuenez, egin daiteke inongo arazorik gabe.